zu jantzitxe. Zu kafienik ez nie, nik inpernu zuzedue, zuk txitxarrunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Ahí va! Ai, Gabon! Gitxike amendatoru da barrixe! Udaberria, ana, negua behon jo latza etorriko gana ona. Talaita zikoia universidadeko zelaita pati guztik neska gaztez betetzen. Udaberria goixe baitu, jendia astoatu itomen da. Neguan behazta dut ebiltzen da makine bat esotzen donik. Bai. Ai, zuek ez dakit baino nik antzemak ditut hormonaz dantzan, eta udaberri bakarrik pasatzen dantzan. Gurian behintzat, batzuntzeko beti udaberri. Eirola! To, suman joa. Baino gorta hoen da, mutiko azkarra, talo da honezka honi lapurtzera noa. Gazana naiz, lapurretan irakurketa itean autor konta horiena. Zizan doi. Honekin botako izkitu zuak eta usua ez dianak galo, creo. Aste honetan ingo iunadek, beltz baten potro zorrok eta zanganoa irudikatuko izkiu, janerikin, Xabier. Kalanta, Hiru dazkazula ematen du. Ikaragarri gustatzen zizkitu meak. Ai, maitagarria dia, Naiara! Ui, hori ez dela nozila, kakadala! Txina! Hala ba, Luis. Maixus oso gustora dago maskota berriarekin. Alarguna da eta txoixoaren etorrerak sekulako bizipoza eman dio. Goz! Ay, mi rico medoncito, tan pequeño y tan bonito. Bazekinat, melaneru erditik endu behar dinau. Batzutan bildurra maten dian, Bakin, azkar da isin izan bien, Inatxo oso konbentzituta, Bildurra bat ez zian? Que no tengo cambios. Fuera. Que no. Aio, Maikruz! Aio, Amparo, aio. Ai, ama, Maikarmenen pixiko giltzabe, baina portaleko altzagarrat. Bai? Ezean, gazana naiz, lapurretan, irakurketa itean autor konta horiena. Ez dakit zer raiotako inbiatzionat kaso inasier horri, nire esaleuketzak handa. Barrunatxion. Erdi jainat. Kotxoia aurkitu behinat. Barkatu, ez dakit zeiten nahi zenta. Hemen zion. Ezin dinat. Nik atekista izan dakoa, no? Ez zantekatik egin mehose. Artzan di Uba Maikruz, ire Laura irekin bueltatzeko. Ez zantekatik egin mehose. Atzeko di Uba Maikruz, ire Laura irekin bueltatzeko. Bueltatzeko. Hemen ditun. Te noto muy distante, María del Carmen. Ara, Ramon, enao bate seguru gure erlazioaz. Hobe usten badeu. Handik oso gaztia naiz erlazio serio bat eukitzeko. Me has partido el melón, mi amor. Hobe da horrela bilontzat. Adiós, María del Carmen.
siempre nos quedará cada oda. Aio, Ramon. Aio bai, ikusi arte! Etorri aioni amajau! Baina, zeintxe una norbarru, Maikruz! Guazeman txokolates con churros bajateatan, txesplikatu baina dama! Ai, itzotzola! Ustenia eta mistadia berriz jaio, ala gure artian! Isilik hau nahi, neska. Pelikula gainek ikustetxonta. Venga, chuta, pasa, venga! Ja! Bihotzekoak emango izu, Fermin. Akirilo oso asmatzeko partidu bakarra falta zait eta iso! Tornillo bat bai, faltatzule zuri burun, tornillo. Zuen esango zuen, baina koloko kinilaz matzen badeu, oi, milioi pila irabaziko deuna! Fermin, baina zuk ez dakizun matxasunen aukenak ez daukela suerte Pasa! Dios, oi, mamoia lakua, mamoia! Astua garrantzaga baino zata gehiago eteatzezu. Segi zukaldea, hoi aitzea. Venga, juntzatz da guri tranquil, guazeman ikusten, venga. Ondo da, banikua, baina ez gero neri torre atzetik eskian, Venga, coño, hori da, pasa, ez haude bakarrik eta, pasa, coño! Eskerrak datorren hastian koroko beste norbeti tokatuko zaion kinila itia. Latzaizun, hola mentzat entreteniute ondorata. Aurten internet bidez gehien saldu den liburua On Quixote izan da. 1500 orrialde ditu luxuzko bertsio berriak. Ja, horri guzti joik letzeko ere denboa behar da, Nik ez da bizitza zuak itare! Eunian bostorri irakurrita urte bete nahikoa da? Eunien bostorri, ipaldaik zesaten nahi aizein. Eunien bostorri letzeko estudioa bietuk, Estudioako entzanan nitu bere bai, Aita, Bueno, nik egunero letzea zoze, Letu, zeletxe, sakomunien interbiu eta letu letzeit, Bai, interbiu letuko ikonek, baina Don Quijote letzeko honek ez Patroin! Ez daka patroin! Bueno, ni lanea jumerra sakat. Nunu zitio potruak, eskadora naztuta. Potru galarrillo zerbait. Ai, manera zarrapako. Aio. Nola zitio potruak? Potru galarrillo zerbait. Estigonek. Ez daka potruak zerbait. Zitio potruak. Esan, non utzi dituk, Nahikoa da! Bale, Biblia eo zentral nuklearan instruzioak eo interneten On Quixote buruz jartzen guztia irakurrikoen. Dana! Internet, Atxale, Rubia! Apa. A ber, internetik etzat ezue. Bai, hor bat gelditze zait. Torri. Bueno, Xeramon, presta bao, Don Quijoten dendena letzeko. Dale! Hortxe, 2.160.000 referentzi. Infinito balimetxoke. Venga, konderatu. Iru, bi bat, latigo, Xeramon. Topotruak! Bueno, lasaitu, galdu indiat, konforme, baina bakarriko hori, Kieto horre, nahi zenek ordaindu behar dit, 75 egun interneten konektatuta 3.000 euro dia. 3.000 euro? 3.000 euro, bai. Hala, emutzutorrak toronna.
Aspaldin ez zuen ba, olako ikein, Baina kalamidadia jaiotzeana, kalamidada bete. Apustuak ona ematezen ba. Arbitro eta dopina inbertuna erosetan euskan. Xilikuntza jeara. 4 hilabete bakarrik iraun dituzu ez du txoak edoitako batengatik aretxeko diru guzti galdu gabe. Babu ba. Asai, dana ez dago galdut eta dirua pilatzen hasi beharko dugu medikuntzai esker. Ta hilketza beste pixkaten apustu ikain. Zizan doi. De la India! Ez da ikutura! Eskopeta beren hasi beharkoet! Hau tiro pitxaneko lan jokarro do! Joe, ama, esate izut ba eskopeta gainean leziteko gio okertu itealata? Hau behena eiz, lasai egoten! Ta baino honekin ez! Honi sobratutako tiru gutxegin eskopeta berria hasi beharko dugu. Asteazkeneako ez baituzue 10.000 euro Zubiondoko gaztainaren ipurdiko zuluan uzten, kanposantuko bizilaun berriak zarete. Apolonio. Zein Apolonio? Nik ez eta Apolonio ezautzen. Ez da nik baina guztua esautu gonue. Nik ezuan ba, Artolonion batekin apustun bateingo. Dakitela ez? Apolonia ez izena izangoa. Igual, baina zeinentz ez izena. Gue kontra do norbaitena. Gue kontra ez da oinor. Bueno, eizeko guardare ez deu launare, Agoa zilare. Ta agirretarrak, ta alkatia, ta sekretaiua, ta meikua, ta aguazila, ta monagilua, ta epailia. Oik ez dauzka, apatzako mietzako mogun, Oitako bat izangoa bai, baina zein? Ez dakit bainoren apatzi izango bek bazpare, Arrazoi den. Patu harriko eskor bateatik. Ez, ama, harrian jartzen duenatik. Harria jartzen unatik patu behar bau, patu gau besten batek. Noizko behar da diru bat. Asteazkeneko. Katja, eskribitu zan. Aste arteako espaituzue 10.000 euro. Zubiondoko gaztainan ipurtzulon usten. Zuenak indalaude mondun, punto! Boxalo! Firma aleante bat bilatu honentzat. Arseniko. Arseniko? Bai hoixe. Baina negoziotan hasi behar badeu, zioz irabazi beharko deu. Katja, harri 10.000. Listo! Hain, agirretarranea. Ta nola dizu amaik diala? Etzaginat, baina gertu nahi bizitun. Arrazon! Katja! Bai ama! Gol! Zer deu? Itxoin, Margarita! Itxoin! Bai ama! Me cago en sos! Kontrakoa sartu du gola! Zu beti kontrakorriente? Berotu gero nahi, berotu! Iaia behaztu giat! Aberastu? Malo, Fermin, malo. Nik bakizerran diru hartien bizitzi eta esperientziagatik izate izut problemak beste ez ekartzen. Diruek, problemak? Bai, gure atxazana hil, eta erentzila partitzia tokatu zanien danak azarretu ginen. Zein rantxuakin. Rantxua? Bai, Ameriketako rantxua, esan dizut inoitze zer kontatu. Arabe, bonita, hemen segurako interferentzia da eta sala nua partido nola bukatzen den entzutea. Agur? Zubion dinator, tan ez da diruik. Gutuna bakarrik. 5.000 euro bakarrik eman ditzaket. Ta asko jota osteguneako. Nuti ateako teikue agirretarreneko 5.000 euro. Ez da gutxi. Ez da nahikuare. Apoleoni horri berriz beste karta diatzi berko jau. Katja, apuntatu. Botatxa. Apolonio jauna. 3.000 euro bakarri dazkau. Goizenea hostieleako. Punto. Oi, gente. To, laitu.
Arseniko jauna, barkatu atzerapena, baina larun baterako beharko du. Lagun bat zorretan dut eta ordurako izango ditut 2020. Katja, pasa hori. Zer modu, Xanti? 10 euroko besteik ez? Oi, baina goño, gastatu de paper da boligrafotan. Asper inda neon. Ta neone jarren etxun, atzo. Hau izangoa negoziazioa esaten zaiona. Bakoitza behetik pixka dutzi, eta azkeneago inontzat ez erraz. Hemen dakazu, Bago pellizkolan hartu apartatel bat. Piztina klimatizatuakin da, bakizu, bestela umiakin da... Martxel! Atea zurzulutik kolila hori! Baso den ez du, Carlos. Baina itxaso bai jela bezala otea eta. Oandik guatzen ez buena jarako ikataru harrapatuzun espejoko kolonietan. Ez zin gainetik endu, Naiara! Ai, Katiuskatik ezean ura! Ustuta jarri! Katiuskak ondo behar dan bezala! Zuena da? Bai. Bai. Eskerrik asko. Beira handa biltza. Ai, ba. Bota, hori. Hartu hemen. Martxel! Ai, ze inbidia. Hainbeste ume. Barkatu, hainbeste traste, ja. Ikaragarri gustatzen zaitu umeak. Ai, maitagarri jadia, Naiara! Ui, hori ez dela nozila, kakadala! Xina! Bintza bizipoza ematen zueta. Badira 4 hilabete diuken du nuenetik, eta oraindik, ba... Bo, lasai, ez joan gatuko ze orduan. Bai. Ai, ez dakipa. Sekulako bildura ematen dit, erditzeak. Aita mingarria. Zue, episotomiagatik? Ba, ez da epestako, Maider? Epize? Episotomia. Alun erdin dizuen mosketa bat, umia burua datzeko, ez desgarratzeko, minik ez emateko. Naiara! Zakarrontzitik anezkan! Hemen dakazu bokadillo! Torri! Claro, zu pentsatu berrezu, holako gauza batek abitu berdula eta zerbait egin beharra da, bestela... Martxel! Martxel, ez atea mingaina ume horrei! Bestela puntuak eman berko eskiot eta... Eta nigo nik altak ez lehitxu, nabil, baina bueno, meziu. Ikustek duzu eta bera, ingirutxua dira da. Naiara! Belarri batetik sortzen gauzako ezin beste belarritik atea? Nondik atea ez du hori? Ze gauzak, Bo. Eta go, forcepsai buruz esatu izubena bai dena gezurra, Zaten dute ba. Uterua poskatu leikela, eta asmatzitu gauza dagoitza, gehiez fistula da, eta atatzia, bale. Gure mazti ere fistula da, eta ez da jone puro jam. Bueno, handikan kura egiten nahi da, baina, aizu. Bueno, ni jumerrakat, Bueno, Martxel, goazen! Mire bai, azaren bokaio guztia jandek. Bueno, Naiara, etorri bagoaz eta... Itzulizkiozu kantzontzilloak mutillo horri, venga! Ze mania, Bueno, agur ba, Bueno, vale. Martxel, goazen! Agur, Carlos! Beti prosaka. Bueno, eta lasai, animo, zeitu gelituko zera eta. Venga, agur! Urrengo arte. Ai! Kontuz! Uine kuskullu! Ba, hau nahi duen esango belordi, baina nik earki nabarmentzitut hormonak dantzan. Dantzan eta bertzotan bebai. Hormonak bertxotan? Hemen bertxotan baino bota biltzea, astero. Oi. Entzun orduan gure bertzolaitxak aurreko astian botatakoa. Igandetako plana guztoko ditu nik, mezan hauzila entzun da ero jintonik. Aizu, barkatu, zuzertzea, kora horrezaro, bea ingeru guardago. Ba, aingeru izateko oso pinta txarra dagazu, oso zurrili usten zaitut. Zain, potro duzuen, atzuren eta egontzak agatzen Hombre, tío, mimo gana izela, hombre. Mimoa, argi ez dago zut. Mimoa, zinera, hanbidez entzako txoletik egiteko. Bueno, eta hacemos juntos
zue basteontako saiakera? Aurrek asteko baino beto gumbiako da, inok ez eban asmau. Hortako bena, bakizu zer dan, erantzugailuan jasotakoa entzutia. Entzun, jentik botatakuk. Mimoa nahi aldituzu, ondegia zertako eta hortako zeia magana. Mimoak ne baldin matxuzu, zeia alabaren gana. Handiegia zarata, txorakeria. Mimoak nahi baituzu, zeia amaren gana. Handiegia zea, txorakeria egiteko. Tabakizu astontan sari bikoitza da gaula, ez da? Jakiko ez deupa, alde batetik, Aerolinken eskutik 3 lagunentzako hegaldi turistikoa. Eta hartzakenian, 2 lagunentzako apaia, laskure! Bana joia! Venga, nastu, begixak itxi eta venga. Hauxe! Begoña Lenz, oinatiki! Zorionak, Begoña, eta disfrutau sari bikoitzaz! Eta zerekin gun ez baldin bakazua faltzea bat eitua, nahi, behar guzagun gata. Baie! Latigo baino! Apai! Karneta berritzeko nabini presaga, ta iara honek dauka oso itxura tzarra. Baino korta hoen da, mutiko azkarra, dalo da honezka honi lapurtzera noa. Emon hori boletu ontsi bertan. Ze boletu, ni ez definitibo saltzen, Neure txandire. Zure txandi, bargatu konfunditu intzea, nire txanda da. Basua esan mendi mobiuko. Ez, argi zan ez dut. Egun lotanme. Ze, udaberriak hormonak bezala mainokortak belarrik dantza jarri aldizkizue? Bai? Berne, bai joa berriz eta? Argi zan ez dut. Egun lotanme. Ta, ze, garbi getu alteizue? Bai, deitu telefonua hartu eta 942-0 Bueno, eta lotxatila balin bazeate eta e-maila nahi bazue, bakizue, guazemank abildua itb.comea. Eka! Asteotako saria? Bani jubani! Eka, este dago emosi. Txankleta paria! Sorpresa! Oye, baldeu! Asteroko kontu. Basteontako saria, 2 lagunentzako asteburua ireki berria duten Orioko Aixia Badea hotelean. Horrez tala bukatzen, gainera zirkuitua igerileku termalean. Bari ederrak, Badetxo, gu hemenongo gazte utin atea gabe, zuen erantzunak aitzen. Venga! Zuentzako aproposara ideal jóvenes. Bueno, ba, hauxera. Zer etxitzen gatzuen? Ni asurate gustatzen zait. Piskat txikila baino. Txikixez, koketu. Da tranquile, iberdrolako bakarrik hilin behin pasaten da. Neire pixka txikila irutu zait, polita bai, baina... Ez gertatzen aurduna hola eta laizterriru izango gala. Ai, zoixonak. Beatu, unikamen ez da eukiko peligurrek. Ezin jebalko itxi jauzi? Ez, bueno. Baina ez daukazu zerbait irikiagoa edo... Olako presizion? Ez da zuñuen tokako. Pixka gai ordainte detzigu importa, Amintxetxin, egon bizkate, baina pentsaten dut, amintxetxin dakat lof bat, Etorri nuaz. Hori bai, pixka gai xapa abizue, baina merezirau. Honek problema txiki bat dauke. Maizterra dauke, eta datorren urte arte ez dago aldeingo. Bueno, baina ondo badau itxoin dezakeu, Bai, eta zer da, oso goian? Goixan edo behian, segur. Iatxin atrapaten duen. Eguno, Luis. Kaixo. Begira, hau da Luis, maizterra, eta hauxe da, etxi. Pasa, eta ikusi. Bai. Pasa. Zelan, Luis. No. Bueno, zer izten gatzue ba? Hau beste gauza bada, Hau bai emaitia. Ze aldia. Algo zeu aprobetxauta erosi, Olako txoioak gutxitxan agertzen die. Zeuk bai erosi zule txoio zeuk. Dauz erosi da ben, garajetako komun bat. Elbarritxuena gainera, horrek izaten dio bat, beste paino ondixeuak horretako bat. Hori bai zertia, ke kabra. Peña, hemen da olio nazis! Nazis? Oik izatzea Hitlerren jarraitzaileak.
Ke txungo! Oli, zeitxezu maleta horrekin. Eske, entrevista bakat hamburguesarin lan egiteko. Ze ona, hola abuztu namostun festa eskatu eta ateatzen diru bakin Texasia joko ea! Maleta hortan sartu bara lezu errepa guztia, Oli? Hemen kurrikuluna bakat. Boa, txabal, baina hoi zer da? Oli, honekin ridikuloa ingo ezu. Bai, baina zeba. Ba, itxura oso importantia dalako. Bai zuria, bai kurrikulumana eta bai emandako erantzunena. Erantzunena? Ze erantzun? Nik ez datez ikasi? Oli, supererresa da. Ketchupak ze vitamina eta azido folikoa dazka. Ze vitamina? Uzea da? Oli, tio, lasai. Guk lagunduko izugu entrevista preparatzen. Bai, eta bai, nik euskitzeri bai, eta bai. Josean Tolosa, earkiatzi zaleok, gabon dizuela. Hemen txe, gizon puska honekin berriro ere. Behon deiala, Xabier. Gustora gainera, lanerako prest, ez aldala, Josean. Bai, Xabier, azten dane izan dizkiun magina eskaera, eta eskaera oitako batek, berrize, sukaldaritza erotikoa eskatzen ziu, Xabier. Sukaldaritza erotikoak arrakasta handia du, gurean baita ere, zazpi batean mezu asko jasoitugu eskaerak eginez, eta horri erantzun emateko, hemen gaude, zuekin. Oide, Xabier, eta aste honetan ingo iunadek, beltz baten potro zorrok eta zanganoa, irudikatuko iskiu, janarikin, Xabier. Baina ez, eozei janarikin, Ongi ulertu duzue, lasai, etxean lasai, hori esan nahi baitzuen Joseanek. Oide, Xabier. Azgaitezen lanean. Eta hortako, Xabier, hasiko aiz aurrena potro zorroa iten, Xabier? Potro zorroa edo, bai. Eta hortako erabiliko ju, hojaldrea edo erabiliko dugu, eta hemen, oide, Xabier. Hau eztek beltzarena? Ez, bainoko beltza koloreak gero hartuko, Xabier. Orduan, iki, oidek. Olaxe. Eta guain iki berdekenadek hemen bi arrautz gortu hartu, eta ik potro zorroa inbardiek. Hori du, potro zorroa osatu. Eta nik guain olkie ingoit, kondoitan bete, kondoitan. Betxu, Xabier, hau hemen nola jartzen dek, Profil aptiko edo... Bai, oide, nik egizan, hogako gezisik dibitzen, Xabier, ez dut dibitzen. Pentsatzen diau, bestela zauila eukitzeko. Isilingan, Xabier. Eta orduan betxu, hemen olkin aragi sartuko ju, eta jungo etxu... Olkia, zarrana, gazteana? Berdin zio, Xabier, karrizedikoa. Oidek, eta hemen jungo etxuk, olkie, kondoia betetzen, olki aragiarekin, Xabier? Hemen bitartean ari nauk hemen, potazorroa osatzen. Arrautzen sartu aldizio, Xabier? Bai, bi. Bale, orduan nuan inbarraukek ikoi laben sartu, eta... Laben sartu, eta plater batean, nola ezpa, plater batean sartuko di hau. Eta ikusten zuen bezala, zuek enbutu txiki da jarri, eta kondoia, bildurri gabe... Odolki aragiarekin betetzen. Zampatu, sendoa izan dadila. Oidek, Xabier, Eta aldi berean soila. Oidek, Xabier. Eta sustantzia duna. Oidek, sustantzia beti zamardik katenak, bestela ez zeok zeinik. Bueno, bitartean orduan labean sartuko dut, potrozorroa, arrautzekin, eta bitartean, ez zuek segi programa ikusten, eta bere, laxe, batuzkizuen. Oidek. Orain dela urte asko, abaltzizketatik aidakora artzain familia bat joan zen. Gaur egun, Ameriketako familiarik boteretsuena da. Daddy starring John Douglas Larrarte. Mami starring Linda Larrarte. Seme starring Douglas Larrarte Jr. Maltzur starring Josepi Carringtonekua. Aurki ETV baten Idahoko dinastia. Bastan! Beno, hemen txegara huetan, sukaldaritza erotikoaren beste ikuspuntu bat erakutsi nahian, Josean, bukatu aldu, kopioakin? Bai, jako apillo entziot, eta ikusten zuen, ze txoixo politia eta zaiun, bentza. Eta labea ere puntua du. Venga, Xabier, atea. Bane. Ikusten zuen, hojaldrea, puzu indek, pixkat,
Beroa zeok, Josean, beroa zeok. A ber. Potro zorroa. Oain dekorazio pixet ingo ju. A ber, Xabier, hartuzak, oidek, hola. Horra zeok. Horra aldo. Hortxe, koskabilo eta guzti, hor barrun. Oidek. Eta oain, letxe merengada o nola izatek euskeraz? Esne kondentsatua. Oidek, eman gozio hemen, hola, goxo, tras. Bate bildurri eman, Eta oain, dekorazio gisa, hartuko ju, txokolate biruta hok hartuko iskiu, eta hemen, Zure erotikoa? Bai, bixar efektua, itezio honek, bixar efektua. Hemen bixarra jarriko zio, hola. Eta oain, Xabier, oain utzizak hor, baigan. Garrantzitsua momentu hau. Kontuz, Xabier, kontuz. Oidek, utzi. Hortxe? Adios, bixarra guztik, bueno, hola. Plat. Oidek, Bai. Hola, Ondo ikuste alda? Bai, lankideok? Beste pixar geixo jarriko zio mendikan? Bai, sobran. Bai, oidek. Txorrota beti sobran. Oide, Xabier, beste puntxu bat ingo ziot eta. Bai? Azkeniko puntxua Josean Tolosaren jarri duna. Eskerrik asko, dataron aste arte, izan utxa Josean Tolosa eskerrik asko irire. Iri, Xabier, egon guatxik. Eta bukatu horretik osagaiak esako ditugu. Jo, guain berri zehatzea? Bai, mote. Kondoiak? Odolkin barrukoa. Oialdrea? Arrauntza gogortuak. Esne kondentsatua. Eta txokolate txirloreak. Txirloreak? Bai, txirloreak. Politxaskoa? Trat, bai, politxaskoa. Izan utxa, earkietz izaleo, Jose Tolosa Gabon. Egon guatxik. Atxaldean Josu Olibazterra. Zein Josu? Oli, itxianko jo favorez. Zure kurrikulumean jartzen du inoiz ez dezula lanik egin. Ze bilatzen dezu lan honetan? Badirua. Ai, Jona, kontratatu ingo deu! Ixo, hola ez du sekula ikasiko. Oli, ze eskeniko diozu gure enpresari? Bakit! Indar basatia! Ixo! Zuk nola nahi dezuela lana lortzia? Hain gizkin aldet ba! Hala, guazen etxea atxan traje bat probatzea. Igual hola serioagoa emango ezu. Opa, Oli! Txot! Zorionak Julian, zorionak beti. Eskerrik asko, Xero, eskerrik asko, Andres. Errealua, errezkua. Amabiko sasketa gainean. Aupa Ibar, Honekin botako izkituzuak eta usua ez dianak. Creo. Abestia. Nausi, ze bate mat patu gabe junalda. Motel, gau me urte detzeuna, Eta gure nire launik haundina egin dago errealua, Angel Mota, Andres. Zure urte betetzia, Bai, ikezeo zehosiko guan, Nik inatxa bezala portatzen hau eta... Bai. Furgonetan dakan, nausi, gehoz emango izut, Ja, giztan kumplitu bai, zekatzak, besarkat! Son muchachos excelentes, son muchachos excelentes, son muchachos excelentes, eta beti zango da. Nik bain zeo, ziko jot Juliani. Koitxo, Zintxo! Zer dugu? Hombre, Jose Joaquin, Julianen urte betetzia da eta ez dakit zehosi. Ni lagunduko izut, baina lehenengo... Oita txorrota da. Zergatik ez zezu afaltzea gonbidatzen? Jo, baina Julian ebeak restaurantia eukidan nola ba. Jesus Maria. Bakit? Botila ardoa? Jo, baina karaje guzia ba ardoz bete jadak, Oida sasoia! Bakit
Aita zintxo! Tarta bat, eta barruan... Zaiora, iro... Osona. Bai, Ontzatzarra kluba, bai, asintxo naiz. Bi morena nahiko nituzke, Julianen urtebetetzeako, bai, tarta bate barruan hola. Ze, morenak jai datu dela. Jota, beste bi morena ez dauzkazu. Ja, pentsatzeak kriston egarria jartzit. Aurrera. Mikel Agirre Gabiria, ezta? Bai, neu naiz. Bueno, zure kurrikuluma begiratzen aritu naiz, eta zein hobeto betetzen duzu guk behar dugun perfila. Bai, egia esan hontan hainbeste urteko esperientzia dukan pertsona bat aurkitzea ez da batere erreza izaten. Arrazoi duzu, bai. Eta unibertsitatean lortutako emaitza hauek lortuta gainera. 9 urtetan etzinen klase bakar batera azaldu. Horrexeatik etorri naiz. Uste nuelako hemen orain arte egin gabe utzitako lanak baloratu eta haintzakotzat hartuko zenituzte. Eta oso ondo egin duzu. Bueno, potro jorran lizentziatua eta 15 urte kolpeik jo gabe. Ez da bagaje txarra, Abertuko ez bukitzen? Bai. Hiru dazkazula ematen du. Orduan? Zorionak, lana zurea da. Datorren astetik aurrea funtzionario lanetan asaitezke. Datorren astetik? 5 aste itxaron beharko duzu gutxienez. Eske hemen lepoaldean sekulako zaintiratua daukat. Tendenetiza, kursigramak egiten ari nintzela. Baja giria hemen dakat. Hemen. Hau da lanean azteko modua. Seguru nago aukerak eta egokia egin degula. Bueno, orduan, opor bezperan edo azteko moduan, ezta? Bai, pagastrakin batera. Zuralian 31 etorrita, nahiko. Kontu. Carlos? Zelebratzeko urrengo trago bat nahi kontu? Jo, baina ba, bota orduan. Haunde ja Julian. Ixte iteg hemen. Asentzio nun sartuek? Iri erregalo erostea jundek. Iri hemen ustea, ase jaoioa zaintzen ustea zela dek. Zeintxoka! Zorionak egina. Ai badei! Ogol! Arri basua. Zer dan pertsona, Gaztetan eargilezin horre pelotan. Ba, motel. Motel. Atorra, baino. Ear nik egita. Ikzerdamak, Igor? Nausi, hemen da zure realua, aber gustatzen zaizun. Gazte hosiek torrei fela! Itxi begik, bazpare. Bueno, ba! Me cabuis! Bero, nagak, Julian, luzatea bien txuneske. Julian, txuleta tartean, noizia behin Solominioan eargin zartege! Asentxe, torreana! Soldata itxoko jat! Nausi, ni bi morena sartzeko sanien. Morenua ditu, Bi brasileña zielagoan eta bi drogadito zikino egazaldu ez ditu, ba? Nausi, barkatu jazu, ni bi morena sartzeko sanien. Julian, zela bat ateako hor barrun beruek, ez dunda. Gazte, itxezen nuen hor barru zuek? Estrutiz bateko lokalian lan eke dut, eta gorneska festa zuen. Julian, zire dituzan, nire izan dek. Ata sagardu pixka. Me kaben dior! Anselmo, atea zagare oparitutako eskupeta ointxe bertan! Ointxe gara ikustak! Ai badea, me kaben zot! Izitxe hemen, si! Txokoa! Ama, atxan traje bat behar dugu lintzako. Esan zetako eta ikusiko. Ba, laneako behar dut. Laneako? Hola! Bueno, orduan bai, lako tzupa. Hala, hori, torri neugaz. Komertziala zialda. Komertzial, bai. Aceite de oliva.
Beneko entrevista daka, eta tragiekin itxura hobia emango. Fermin, zertan da kinielan asuntu hoio? Batez, zeo, gu ere lanea zeitu beharko deu. Gate zuen Oli, zelako guapo. Jo, Oli! Ni ere horaxea, zinintzen oain dela 40 urte, toain nige lanpostu berian zeitzet. 40 urte hamburguesak iten? Idu, entrevista beste bateak utziko deu. Oli, nizu bainitz, oain gaztia zehala. Kiniela jokatzen hasiko nintzake. Arta, azemata leheno hasi aukerake, jo tokatzeko. Eharra lezilua, tontuak tontuei, suertien sinisteko. Hala ba, Luis. Maixus oso gustora dago maskota berriarekin. Alarguna da eta txoixoaren etorrerak sekulako bizipoza eman dio. Venga, Luis, goazen, venga. Zeupesen naizu, solta. Ai. Hala ba, hala, egon. Venga. Luis, ez gehiatu bastar guztixetan drogeiz itxiko eskute. Ai, Luis! Baina! Luis, honek animali basatu honek! Luis, ernena Luis! Municipala jetiko ia. Pupu haitzu, honek haitzu pupu honek! A ber, municipalak, bai, paseola kontxa nao, bai, txoixo batekoz gain dit. Pasatxokoa. Zai. Apolinarrek orain dela urtebete topatu zuen txoixoa umendian galduta. Hau, gaixorik. Etxera eraman eta asko zaindu ostean salbatu egin zuen. Orain, Xerpa bere maskota leiala da, baina horretaz gain, Apolinarrek bere lantresna ere bihurtu nahi du txoixoa. Xerpa, pintxo. Az aurre. Xerpa, beste zaio txigia dingo ju, bastartik, bastartik. Sei, bastartik. Hola, sei, bastartik. Geldi hor! Geldi! Sei, bastartik. Hola. Sei, bildu. Sei, eskuita. Oti, geldi hor! Atentzio indak! Geldi, hor! Ai. Luisek didabatean sekulako saltsan sartu du bere jabe Maixus. Haze barrabaskeria egin diona. A ber, emakumea, jakin barko zenuke kate ematea zein bozala eman behar duela. Hala, jarri jozu muturrian eta bale, nahikoa deu, Enekixen. Luis, zuzan gaiztu, Gaiztu. Arraza pikanteko txoixua dala, emakumea. Oso arriskutsua dala. Segarra unen eozeinek ozaitu txoixo pikantek, tarte psikologikoek eta bate pasagabe, gainera. Bueno, ez da uste pasako. Estan, Luis, estan. Hala. Ai, ez dakit zer egingo dugun zurekin, Luistxo. Ikus aldan ondo. Lortuko aldu Apolinarrek Xerpa hartzai txorixo bihurtzea? Ala txarkuteria batean abandonatuta amaituko ditu bere egunak. Zorionda, zeintxun! Jo, pintxo murunek etxegor este balillota! Azalonea! Ai. Datorren asteko 5 txoixo saioan izango dugu erantzuna. Ez galdu. 5 txoixo! Ai, gauza erra izate bauda berria ez duaitza lora, txoria txio-txioka dantzan. Bate baino gehiago jarten gauko txoritxu dantzan. Baina, uda berri ez danen amarreti sortzian, deion? Bueno, a ver, zue zezatean edo zue, txoritxua ala txorixua. Hasta kontu bazate, geho, akabo uda berria jarri nion romantizismoa. Hain ere, eske, bakoitzak berera, ikusten duz da berria. Azken finian zeda, ziklo berri batin hasi, punto. Eta da honeko guri denbora bukatu zaigo, bai? Venga, datorren astera arte. Ondo pasa! Adio! Guazenak! Bueno, ni hori irakurtia zoze, Ni etxan. Eta gero bicepsa nada hori? Baina lehenko! Venga, baina nahi laundu, Baina lehenko! Bueno, baina nahi laundu, Kontxo, txorrota!
Asintxo!